Kaixo, dokumentu bat partekatzean, iruzkinak egiteko aukera daukagu. Zer dira iruzkinak? Begira, iruzkinak dira aparteko komentarioak. Adibidez, hemen klikatzen badut, honek esan nahi du, Alonsok esan du, aldatzeko izenburuaren kolorea. Alonsok ez du aldatu izenburuaren kolorea, baizik eta aparteko iruzkin bat, ohar bat idatzi du, bere iritzia botatzeko. Eta hemen azpian, gauza bera. Hau hautatzen da, lotuta dago honekin, eta Alonsok esaten du, hemen kentzeko irudia eta jartzeko testua. Nola egiten dira iruzkinak? Hautatu iruzkindu nahi duzun hitza, esaldia edo taula, hemen iruzkinak egiteko ikurra dago, klikatu, iruzkindu, eta idatzi nahi duzuna. Iruzkindu, eta dokumentu hau partekatuta baldin badago, besteek iruzkinak ikusiko dituzte. Inprimatzean ez dira agertuko. Oharrak, postik, antzekoak direlako. Horrela egiten dira dokumentuetako iruzkinak. Eskerrik asko, agur!